Haupa, arratsalde hon, ez dakita idean gauden, eh, oso ondo. Bueno, eldu da momentua, arratsaldeko zazpiak dira, urriaren amabosta eta hemen gaude. Agur bero bat, eh, bueno, hau irakurriko dut, baina lasai gero gongo gara itzagiten normal, bale? Agur bero bat e, eh, bidali nahi dizuegu, ikusle guztiei, gazteizko udaleko berdintasun zerbitzutik eta bereziki bereziki berdintasuneko idazkaritza teknikoaren partetik jabetze feministarako eskolan kokatzen den jarduera honetara etortzeagatik eskertzen dizuegu pia bat hemen egotea eta lehenengo eta behin telefono zenbaki bat esango dizuegu eta bertara deitu dezakezue, bueno, deitu. E, idatzi dezakezue zuen galderak egiteko inolako arasori gabe eta eskertzen dizkizuegu galderak begia esan. Orduan, telefono zenbakia apuntatu. 600 0, bat bost, bat bi. Errepikatzen dut. Sei, zero, zero, zazpi, zazpi, bat bost, bat bi. Bale. E, zer egingo dugu gaur arratsaldean, gaur arratsaldean sauriak eromena, gorputza eta feminismoa deitzen den dokumentalaren inguruko solasaldi bat egingo dugu. E, aurten eskolaren, gure jabetze eskolaren amargarren, urtea ari gara ospatzen, e, eta hau bueno, hasi besterik ez da egin e, feministen lanari esker. Hasieratik eskola hau gizonen eta emakumeon arteko berdintasunerako eta jabetze feministarako tresna izan da eta izaten jarraituko du, eta aurten programazioa zati bat online izango da, eta bizi ditugun egoera berrietara egokitzera animatzen zaituztegu, beraz, begiratu programazioa interneten eta ikusiko guzue pila bat gauza daudera egiteko eta ikusteko, bale? E, programazio jarduerak eskolari e, bueno, dagokion webgunean orkituko dituzue, beraz, e, sartu eta begiratu, eta, bueno, hasiko gara. Gurekin daukagun agora eta ni e, Maria unanuen naiz, eta, bueno, sola saldi honetako moderatzaia izango naiz, bale? E, zer da hemen landuko duguna? E, bueno, badaki zuez zauriak dokumentala, egon dela zuek ikusteko bueno, aukerarekin irekita eta esan digute pila bat jendek ikusi duela, beraz, sorionak, sauriak sortu duten pertsonei, eta nortzuk dira pertsona hauek, ba pertsona hauek deitzen dira, magirri rigoien ula, ula, barkatu, ula jar, Isabel Saez Pérez eta Iker Oiz Elgorriaga. Vale? Osa, gu ez gara egia, gu gaudemen, e, komentatzeko. E, Pikara magazinen nik e, idatzi nuen iruzkin bat dokumental honen inguruan, eta nagore parte hartzailea da. Orduan, nagore, e, azteko zerbait daukazu esateko? Bueno, lehenik eta behin eskarrik asko ba, gombitea gati, ba, berdintasun atalari, gaztizki berdintasun atalari, eta bereziki eskarrik asko hortza udeten oiei, edo, edo espero dugun egote hortza udeten oiei, ez? E, nola baita, formatu arrotzean, badaki oitu garela denak, ez? Baino, guretzat, ia esan pixkat, arraroa da, ea nola ateratzen zaigun, e, nahiz da oitu izan, zuen aurpeiak ez ikustea eta feedback hori galtzea, ba, nola ba, bueno, komplexu puntu bat ematen dio honi. Baina edo nola, hor bestialdean zaudeten hoiei, e, gimnasioera juneziaten hori, edo <laughs> algardo batzuk edatera juneziaten ba, eskerrak horregotea batik, gure osasun mentalaren inguruan, ba, itzai dituko pixka bat. Bai, mila esker eta gogoratu, e, idatzen nahi badi guzuen ezuren bat esaten ze marabila, zelako dokumental polita edo galderaren bat bat daukazue, 600 zazpi, zazpi, bat bost bat bi. Bale, orduan, e, guazen pizkat, e, bueno, e, buz, lekuan jartzera, nagore, nik e, ikusi nuenean dokumental hau, flipatu nuen, eta iruditu zitzaidan zela dokumental zendagarri bat. Hau da, eh, nik ikusi nuenean dokumentala, neukan buruan eh, imaginario bat, Sorot, sorotasunari buruz edo soroei buruz edo soroi buruz, buruz azkenean egia da nik momentu horretan ez dauka dela diagnostiko bat baina pertsona askok pentsatuko lukete izan beharko nukeela egia da eta ez daukat ba nik izandako egoera ba broteak dituko ditut e, eh, nik izandako broteetan ez dudalako osasun mentalaren eh, laguntzarik eskatu. Orduan, horri esker nik ez daukat diagnostikorik, baina egia da, bueno, nire, nire identitatean e, eh, mm, soramena oso presente dagoelako, ba, nik e, eh, mm, bizitzeko eh, jende estandarrak baino zailtasun gehiago ditu Ez? Eh, nik hori igerri egin nuen e, eh, amasei urte bete izan dituenean, eta bueno, hortik aurrera, ba, nik entzuten nuen e, Maria bitxia da, Maria arreroa da, Maria hau, eta nik ez nuen oso ondo ulertzen, azkenean, e, ba, niretzako nire realitatea zelako, eta nire pentsatzeko era horretan e, dena normala zelako. Baina irten nintzenean nire realitate petiko mite horretatik, ba, konturatu nintzen, e, nire konexioak ez zirela jende guztiak zituenak. Eta orduan, e, bueno, arira, dokumentale ikusi eta gero, sentitu nintzen oso oso ongi, e, sentitu nuen e, nire antzeko pila bat jende zegoela, eta e, sentitu nintzen talde baten parte. Orduan, ez dakit, niri sendagarria egin zitzaidan dokumentala ikustea. E, dokumental horretan egotea, zuretzat sendagarria izan zen, edo nola bizi izan zen nuen? Bale, esko zuet, ikutu eh, nahiko nituzken gai guztiak lehenengo aldera honetan bota dituz. Ah, bueno, esan nahi duzuna. Lehenengo eta behin barkatu, nola aldu en dokumental honetara? Nik ni, eta ez dira zugaletu baino, nahi eta azaldu, eh, izan, no, izan nahi tekezta. No, esan nahi duzun dena gore, betxean bezala. Eh, nahi eta azaldu eh, ba, denak bezala, ni ez nahi zela eh, dokumentalaren egilea, eta zuke ipatzen zen duen bezala, ba, eh, ba, beste hiru pertson horiek dira hortaz, Ni gaur bromatan esaten izan dena sartu horretik, baina badaukadala gaurkoan impostoraren sindrome puntu bat, hau da, nik ezin dut eh ezin dizuet e, em, jakinarazi, ez nola izan dan prozesua, ez zan e, dokumental honen elburua. Aldizuet kontatu zeindan ere bizipena, edo zein zu osasun mentalaren inguruan niditu iritziak, bai? E, zuk e, esan, esan zen idan, zuretzat e, dokumentalago dokumentala osagarria izan zela, eta beste batzuk ere esan, esan ziaten, porque bada egia, e, ni maiarrekin eta besteekin ba, jun nintzela pixka bat e, dokumentalaren aurkezpena egiten zen bat okietara, eta bertan ba, parta, parte hartzen zuten askokin hitz egin izan gendula, eta askok zu, zuk esan bezala osagarri gisa hartzen zuten, ez? Baina nik esaten zendunean dunean adibidez e, zure zure berdinak topatzen dituzu edo nolabait babestua sentitzen zara ikusten dezunean beste batzuk ere zu sentitzen duzu berdina sentitzen dutela ba Na, nei einbatean kontrako sentsazio bat edo e, sorraraz ez? guk uste dut gizartean gehiengok, edo bereziki orain erdi modan dago ere desberdin sentitzearen historio hori, ez? Eta gutako asko desberdin sentitu izan gara, eta uste gehiengoa sentitzen dela desberdin, eta askotan bizitzari ba, aurre egiteko zailtasun asko ditugulako. Hauek maila desberdinetan ematen dira, ez? Eta ni, ni neu, zu bezala, askotan, ba, nire patologizazio autopatologizazio prozesu hori ere e, egin dut, ez? Baino halako e, aitortzak dokumentalean azaltzen dian halako aitortzak ikusita, e, ikasi nun gauza bat eznekiena zala ezin dugula banalizatu e, eromenarekin ere, gutako asko ero sentitu sentitzen gara eta nik uste politikoki hori oso posizionamendu ona dala, baino aldi berean ulertu berra daukegu, e, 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 egitura psikiatralizatzaile guzti horrek e, modu desberdinen funtzionatzen duela hainbat gorputzen gan. hortaz, e, guk esaten degunean, ah, bani erotzenago, aize eroa da, inkluso e, alako esaldiak non e, genioak eta alako adimen handiko pertsonak ez, e, erotza tartzen ditugun zerbait positiboa izango balitze zela. Bueno, ba gaur egun benetako e, psikiatralizazio eta alako patologia potoloak, e, bueno, esleitzen zaizkien pertsonak edo ulertzen denak oi dutena zenei diagnostikoekin ere beti zailtasuna ditut, baina bueno, e, eh, dokumentalan agertzen dien pertsona hoiek oso bizipen gogorrak dituzte, eta besteok ere bizipen gogorrak balin baditugu ditugu ere ez da nik uste ezin dela konparatu. Gero, hitz egin halko dugu, suposatzen galtu baina ere nik uste lautura dagoela, eh, sa, hemen galdera litzateke zer dan eromena. Ulertzeko zeintzudian eroizatearen izatearen bueno, mailak edo modu desbarriniak. Eta. Bale, bale, nengo galdera orduan. E, zer da eromen azuretzat, nagore? Kontatu eguzu. <laughs> Auto galdera, ez da. Osondo. dokumentalean pixka bat e, esaten nuela, baina niretzat eromena egin batean fikzio da. Eta harraroa da, hau esatea, esan dudana kontutan izan da, ez? Baina fikzio da, non, e, nolabait, da gizarteak erabiltzen duen tresna bat, sailkatzeko norden eredu edo norden e, balio duena eta nork ez balio. Ez da, como el balido y el invalido, gorputz, e, gorputzekin erabili izandan bezala. Hau, fukoren teoria eta dago, gaine badakizute, fuko beak e, asko hitz egiten zuela eroetxe inguruan, eta bereziki eroetxek e, disiplinazio egitura gisa. Hau da, eromena, e, eromena edo gazterez esatena, la kordura, la kordura y la lokura, izan dia, bi bi estremo erabilizan erabili diranak eh, gaitasun edo gaitasun eza hori eh, zehazteko pertsonen gan. Eta horrela sortzen da gizartean, zein dagoen erdigunean eta nor dagoen arrakalan. Eta arrakalan eroak egongo dira. Edo ez gaituak eroak izango dira, edo bi gauzak, bai? E, gainean, meretzi garren mendean eta e, sortzen zienen alako, alako e, etxeak non ba, aitasun, aniztasun fizikoa zuten pertsonak aztertzen zian, sortzen zian ere beste egitura disiplinari horiek esan bezala eroetxeak zianak, no, non emakumeak gehiagitze egiten zuten emakumeak, altu egitze egiten zuten emakumeak, edo arrazoia izan nahi zuten emakumeak, ba, nolabait baztertzen zian. Ordun netzat oso argi dago, eromena bera, kontzeptu gisa, dala emakumeak bereziki, baino gizartea orokorrean disiplinatzeko estrategia bat eta ze berez guk izan ditzak egun sintomak edo bizipenak edo abartabak, e, kudeatu alkohol genituzke modu desberdinetara. Baina gizarteak gure sintoma horiek kudeatzeko dituen e, estrategiak dira berez ero bihurtzen gaituztenak. Vale. Aipatu duzu e, diagnostikoarena. Galeta nizuke, zuretzat e, garrantzitsua da etiketa horren parte izatea edo identitatea e, eman alko lukela uste duzu diagnostiko bat izateak, edo ez, es, esan nahi dut. E, nik urte askotan ez dut diagnostikorik izan, Eta egia da, eh, azkenengo bi edo hiru urteetan, eukin eh, nuela oso momentu konkretu bat, eta nire terapeutari eskatu nioela mesedez diagnostiko bat, emateko behar nuelako diagnostiko bat. Ez nuelako ulertzen eh, nola jarraitu al nuen, eh, azalpenik gabe nik zelan sentitzen nuen eta zelan eh, pentsatzen nuen eh, ulertzeko, e, uste nuelako behar nuela talde baten parte izan eta nolabait e, norbaitek niri ematea paper batean zer gertatzen zitzaidan. Zuk diozu moduan egia da fikzio batela, ez aidalako ezer berezidi gertatzen, ni onelakoan aizela eta hodera nire pentsatzeko modua, eta sentitzeko modua, eta bizitzeko modua, baina egia da e, talka egiten duenez, e, mm, ba, funtzionalitate bat duten beste heldu batzuen bizitzeko erarekin, nik eh, momentu konkretu batean eh, behar nuela diagnostiko bat. Eh, bueno, orduan eh, niri nire terapeutak pasatu zidan test bat, eta azkenean diagnostiko hori eman zidan, Eta, eta bueno, e, test horretan nik egin behar nuen gauza bakarra zen, ekizak jarri. Orduan, e, esaldiak zeuden, e, ekizak e, jarri behar nituen, eta e, superpopean moduan. Osea, e, edo, ez dakit, horrelako aldizkari batean bezala, tiki, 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 tiki eta esan zidaten, personalidad limite, borderline, fin. Hori azure diagnostikoa. Esan e, ziaten, bueno, badaudela rasgoak, badaudela trastornoak, eta nire kasuan, ba, bueno, segun e, e, lan egiteko gain nintzenez, eta nire lanbidea irakaslea e, izatea denez, eta irakaslea zarenean oiukatu dezakezu, egon zaik triste, barre egin dezakezu, e, izan zaite, oza, nire pretsonalitate limite honekin, klase izateko gaitasuna daukadanez, eta, um, Ba, egia esan, e, e, nire izakera honek e, irakasle hobea izateko gaitasuna ematen dit, e, azkenean ulertzeko gaina izelako ikasleek sentitzen eta pentsatzen dutena, orduan funtzionala edo high functioning ez, ingres izaten den moduan naizenez, eta lanera joan naitekeen ez, nire diagnostikoa ez da e, trastorno bat, dira rasgoz. Orduan, nik dauzkat pila bat rasgo, osea pila bat, baina lan egiteko gain naizenez, e, bueno, paso, e, eh, zuretzat diagnostiko bat izatea eh, edo, edo etiketa bat jasotzea e, eh, positiboa da, eh, negatiboa da edo <tose fati große> nola ikusten duzu? Iska bat, pues, e, eh, beha, e, eh, nik azta elpen dauket, baina gero errealitatu dago, ez? Horbazeon zehon bat, ez dagoen bere izan esango, zetzaigu ondo eroitzen, baina esaten zuen batean, no creo en la ciencia, pero enciende la luz, ez? nolabait nik uste dut zientziak bere mugak badituela eta gizarte guztia eta bizitzen dugun guztia azaltzeko erabiltzen dugunean nolabait ikuspegi mugatu bat ematen digula. Eta horregatik kritika bat behar du zientziak. Baina horrek ez du esan nahi, batzuetan ez duenik funtzionat. Nagore, segundu txugat, irakurriko dut hemen e, entzule batek bidali digun e, galdera horren inguruan, ez? Berak dio, e, arrastion, mila esker egiten duzuen agatik, mila esker zuri horregote agatik beste aldean, e, niri asko interesatzen nau etiketen eta diagnostikoaren ideia. Uste duzu e diagnostiko bat izatea emakume izan da alde honak dituela, orduan, hau gero gehitu dezakegu, edo bakarrik alde txarrak dakartza. Balorapen bat egiten duzuenean, konpentsatzen du, orduan, e, Nei lehenengo nire galdera erantzun eta gero ja entzule honen galderak entzungo ditugu. Uste, mo, erantzun berdina dudala bientzat, ez? Baina, Erto. <laughs> ze, azken finean esan nahi dudana da, niretzat diagnostikoak da gizarteak egiten dituen izendapenak eto, edo etiketazio prozesuak sailkatzeko e, gizartean e, duguna. Eta sailkapen hori beti sesgatua da. Hora, sailkapen hori beti da bat logika heteropatriarkal kapitalista batean, esate baterako, bai? Edo beste bat logiken pean. Orduan, e, beti, e, zaki, nire behin entzun oso gauza xelebreak, eh? Ulertzeko. E, emakumeak normalean komunean juteko arrazoi, arrazoi gehiago ditugula, hau da, gunea, bai, eta aizegi ditugula tripan eta barreta bar, hormona arazo ategatik. Adibidez. Ez? Eta hori, katedratiko batek, zientzitako katedratiko batek azaltzen zuen. Hau da, zientzia zientziak ikuspegiaren baitan azterketa batzuk egiten ditu edo beste batzuk. Hori badakigu, bai? Eze beste arrazoia litzateke noski emakumeak ez dugula e, ez, ez reala eroso sentitzen, ba, ez dakit, ba, puzkerra botatzeko adibidez edo edo komunera joateko edo zientokian edo gure gorputzarekiko dugun harremana askoz ere konplexua goda. Baina bai, esaten du hormonak eta puntu. bai? Orduan, ikerketa e, hor, horrek e, baliodik neizen ba balio ez arrez? Eta hori esan nezake, bipolaritatean ingur, claro, egiten duen, hori esan nezake bipolaritatearen inguruan, edo esan nezake, hainbat gauzen inguruan zentzute ditugu, eta ikarketa horiek, emakumeak gure aikia bezala usaitzen duten gizonak bilatzen ditugu da, bai. Eh? presunzion de heterosexualidad, presunzion, bueno, presumtion de padre, presunzion de montón de cosas, eh? Orduan, eh, esan nahi duan horrekin da, e, eh, zientziak egin eh, dituen diagnostikoak, diala, eh, bere, e, esaten den, asu imageni semejantzak, jainkoa bezala, ez? Ja bere irudira egindakoak. Hortaz, nei diagnostikoak ez diate balio prinsipioz, eta ez dut beraietan sinist. Baino, hau aplikatuta adibidez beste diagnostiko mota bati, generoaren diagnostikora adibidez, Nei gizon emakume kategoriak ere ez zaizki balio, uste dudalako eraikitako bi e, egitura diala, baina egitura hoiek gizartean funtzionatzeko ezin bestekoa ja. Hortaz, ni aibeliz, bani pertsona bat transitatzen ari dena, momentu batean, agian, behar den diagnostiko bat edo izendapen bat ulertzeko nor naizen. Eta bereziki munduak ulertzen nor naizen. Hortu, nik uste bi gauza hoiek, e, aldebiko moduan funtzionatzen dutela, eta askotan diagnostiko horrek bizitza erraztu al dakigukela, baina hori bai nire da pertsona bakoitzak e, baloratu behar duen zerbait. Oda, nei diagnostikoak esango dit nor nahi zen, besteak esan bar diaten hor nahi zen, hori autopercepzioa eta kanpoko percepzioarekin zer ikusia du. Bai dut argi gauza bat, eh, argia erabiltzen bali badet etxean eta elektrizitatea badut ere, e, zientziarekiko kritikoa izango naiz. Hau da, nere terapeuta, psikiatrak eta barrek e, diagnostiko bat ematen badit ere, eta diagnostiko horrek momentu batean, agian incluso psikofarmakoak hartu alditut, eta agian hobetu aldiate bizitza. Nik hau dela or, hain dela hainbat hain urtez duk esango inan baina uste dut, e, ordo den balia bideak momentu zehatzatean aldiela erabili, ez? Hoiek erraztu aldiate bizitza, baina aldi berean, garrantzitsua da kritiko izatea, e, egitura guzti horrekin, ez da, diagnostikoa ematen diten egitura guzti horrekin, ze, ze askotan, bazaki nei terapeuta batek esan zian behin, e, segurazki estres handian eukela ez nion euskal herrian. Eta esan zian euskal herriko egoera politikoaren Bargi Barri dago, pertsona hoi, nahiko ikuspegi e, kontxerbadora zuela bere baitan. ordun hori ekartzen duen erera. Orduan beti izan behar dezuzture ikuspegi kritiko hori eta hartu. Bai diagnostikotik, bai psikofarmakotik, bai da, behar danatik, zuri lagundu alko dizun gauzatxo eh, hori. Nik horrela, horrela ikusten dut. Ez daki lagundua aldiz, a, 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 bueno, lagundu, nien nire elbure ez da laguntzea, eh? baina diagnosiarena niretzat oso pertsonala da. Eta, eta, e, us, bai, barkatu, bai, bukatu duzu hitz egiten? Gauzatxo, da, azkena bakarrik. Eta gero bai. bat kasu, zegu beti aia gure ezin egon oietaz, eta... Eta, you know, eta, Nere ustez, lehinoz, etesan, nire ustez, nire ustez, esan igual hain argain, netzat eromena, edo zuk esaten dezu ez, el borderline, e, bipolaritatea eta bar, dia, sintomak gu bizitzara ondo egokitzen ez garenen sintoma dia. Oda, beste batzuk, arrakasta gehiago dute bizitzara egokitzeko, eta guk ez dugu inbesteko arrakasta. Ordun beste bati grano bat ateatzen zaion bezala, gorputzean edo, oza, beste, sintoma fizikoak edo sintoma psikologikoak, eta sintoma horiek, eh, dia hori azalaratzea. Orduan, gizartea malguagoa izango balitz edo gure sintoma hoiek ulertzeko gaitasun handiagoa izango balu, hau da, anistasun hori posible izango balitz gizartean agian diagno, diagnostikoa ez litzateke egin behar. Bai, ze ondo hitz egiten duzu nagore, eske da bat zuen zutea benetan, eh? Vale, orduan, uste duzu eh, emakumeak izateagatik e, eh, soramenaren gaiak e, eh, nola da, atrabesatzen gaituela beste era batean, oza, e, influenzia haukala ze badakigu, zauriak dokumental honetan daudela beheratzi pertsona, eta beheratzi pertsona hauek e, emakumeak, e, emakumeak direla, edo behintzat euren burua emakumeetzat daukatela, edo batek daki, e, nola saldu. E, orduan, mm, esango zenuke emakume faktore horrek influenzia haukala e, diagnostikoan adibidez, e, zer daukazuzateko nien inguruan? Nik uste, nahiko nabarmena dela, leheno esaten lotuta, ez? Azkenen, batzuk e, seguraski esango dutela eromena genetikoa dela, beste batzuk litioarekin lotuko dute, eta bar, eta nik ez detukatuko, eh, baldintza askok, eh, ba, egin dezaketela, ezakit, ez dakit, e, hemen eromena eta zaidea, baino eskizofrenia bat ez da berdina, edo depresio bat izatea, edo baitare sintometan eta bizipenean, ez? Denosaten nuen bezala kontu zibili barra dukegu, banalizatzen dugunean, em, eh, eromena, ez? Baino baino e, eh, barkatu jo berriro errepikatuko diazu galdera, Ba, e, eh, bai, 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 errepikatuko dizut. Ze influentzia dauka emakume eh, izatearen faktoreak e, eh, soramenean? Fakena. Emakume eta soramena eh, akotartean. e, akotartean. Adibidez, oin, honen diagnostikoa izan dezaket, da, defizit de atenzion, adibidez. So. <laughs> Pastillita, es? Eh, Horrela konpontzen da dena. Horrekin ere funtzionalitatea ikusi beharra dago, ez da? de atención, oza, sea, honek e, esan nahi du, ja ez naizela funtzionala, ba, segura eski, lendakari izateko ez naiz funtzionala. Baina, edo bai, da, edo bai. Bueno, <laughs> edo bien, lendakariak horrelakoak egin alko lintuzkete eta, eta interesgarria hori izatek bain, ez. Baina, bai, netzat oso, oso harreman zuzena dago, e, emakume izatea eta ero izatean artean. Zergaitik, ze ezin dugu baztertu, eromenaren diagnostiko hori edo eromenaren sentimendu hori e, gizartaren e, gizartaratze prozesu horretatik. Hau naiz eta agian bestelako baldintza ba, e, e, sozialak ez egon, ez? Zan ez dut ez dut dala ukatuko. Ez baldintza genetikoak, ez da baldintza fisikoak. Pentsa, eh? Hau, hain dela inbat urtez duke ingo, baina hoiek sartuta ere e, komponente bat gehiago bezala, e, argi dudana da, e, eromena edo ezin egona korokorrean egoz, ezin egon siko sozialak e, gizarterekin zerikusi handia dutela. Eta emakumeak pairatzen degula e, maila oso desberdinak pairatzen ditugula oso txikitatik eta gainea daukegu e, ba, eroaren izendapen hori beti danik, ez? Eba, dirudi, zuk bizitzen dituzun gauza horiek gehienetan e, zuk asmatu dituzula edo Eh, ez diala existitzen, ez? Gu eh, asko irabazi den feministok hasi ginen esaten eh, ba, izena duenak izana duela, ez? Zer, ordura arte, guri gertatzen zitzegun guztia, guri bakarri gertatzen zitzegun. Orduan badago, konspirazio harraro hori, nonzu bakarrik zauden ezin egon batekin, zuri dagokizu, oso individualizatze, oso individualizatuta dago zure gorputzean eta zure adimenean, eta zuri dagokizu hori hori egitea tratu txarretatik hasita, eraso sexualitatik hasita, osea, e, gauza asko dauden ikuste dut e, gure bizipenak e, malgutzen dituztenak edo malgutzen dituztenak, e, gure bizipenetan eragiten dutenak eta ondorioz ba halako leno aipatzen gendu horiez, ez? Bizitzari egokitzea askotan zailago egiten zaigu. Eta nei grazia asko egiten dit badaude, bueno, segurazki so, bain norbait norroi minduko dut, edo hanka sartuko dut, baina badau dalako, ez prozesuak ez dienak hain psikologikoak, baina alko konstelazionez familiares, edo askotan entzun dut, gehienetan e, bortxak bat izendatzen dela zure prozesu bitalaren parte bezala, ez? Eta nik esaten honen, emakume gehienak, da, irutatik bi, bizi izan dute eraso seksualen bat beraien bizitzen zehar. Orduan, gure historikoa, gehienetan, eraso seksual bat da. Edo, ni adibidez, e, eh, leno asea baten galdetzen zenean nola iritsi nintzen ni dokumentalera, ez? Gero, nahi bat zuitzen dutak horren inguruan, baina eh, eh, elikadurarekin, e, eh, bueno, desordenes izo, edo eh, alako elikadurarekin, elikadura prozesuekin e, eh, ase nintzen, ba, horren ni inguruan politizazio prozesu bat eta bar, eta denek esango dizute, e, eh, anorexia baten atzean, E, dagoela eraso sexual bat e, txikitan edo horrelako gauzak. Baina eske claro, esatezu, ja, eske emakume bat gaizki dagoenetan eta da, gaizki dagoenean eta bere trauma kontatzen hasten denean, bere traumen artean eraso sexualak daude. Eh? Ze emakume gehienak pairatu dituzte eraso sexuala. Ordun, e, bai, ez, ez dut emakumeon emakumeak esklusiboki bizituzenei e, alako diagnostikoak eta abar, baino gehien bat esango nuke zapalduak izan dien pertsonak, beraien bizitzan zehar. eta fijatzen bani magea, aiz kalean bizitzen jendea, bai, ikusten dugu beraien egoera psikologikoan ze garapen dagoen, denbora pasala, eta ikusten da, alako bizipen batek, zer eragin duen buruan, ez? Nik emakumeak bigarren mailako izatea ba, ordaintzen begula. Orduan uste duzu gauza bat dela e, bizipenak izatea eta beste gauza berdin bat bizipen hoiek kontatzea. Eta kontatzen azten zarenean, ez daukazu bakarrik e, bizipen konkretu bat komila artean traumatikoa, berezia, raroa edo ez normatiboa edo arauduna izan dena, baizik eta azten dela e, kutsa irekitzen eta pia gauza daudela hor partekatzeko. Eta noski, partekatze hori egiten dugunok, ez daukagu gauza bakarra kontatzeko dauzkagu, pila-pila bat, E, bueno, e, pertsona honek esaten digu, balorapen horrek zuretzat konpentsatzen du, nire kasuan, o sea, egia da etiketak eta diagnostikoak direla pato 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 patologizatzaileak, eta azkenean, e, bueno, seinalatzen zaituztela, ez, e, atxamarrarekin, eta ezberdina zara, ez zara gure moduko, arazo bat daukazu, tal kual. Eia da nire kasuan, niretzat, nik hori sentitu egiten nuenez, e, talde horren parte nintzela jakin nuenean ja ofizialki, hasi e, nintzen nire buruarekin atxeginagoa izaten eta toleranteagoa. Eta gauza ansietate handia sentitzen nuenean, nire buruari izateko e, gai izan nintzen e, lasai hau onengatik da. Eta lehen nire burua e, erruduntzat jotzen nuen eta uste nuen, ba, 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 bueno, ba, arazo handi bat neukala eta konpondu behar nuela eta zerbait egin behar nuela, eta... E, Oraindik aurrera, momentu horretatik aurrera, egia da nik esan nuela, ez biktima bat naizela edo ez ez horrelako zerbait baizik eta, bueno, hau gertatzen saizu honengatik. Egin dezakezu hau? Bai, haupa, aurrera. Orduan, bueno, niretzat egia da etiketak askotan onak direla, boiera bezala, lodia bezala, edo beste hainbat gauza bezala, edo euskal maketa bezala, azkenean, bueno, ba, e, zure bizitzen aurkitzen dituzun e, identitateak e, zuretzat garrantzia badute, pues, bueno, pues, identitate garrantzi hori e, izan dezakete e, onerako, eta ez beti txarrerako, ez orduan irekazuan, bueno, e, ona izan zen. Galde, e, bueno, berri ze de telefono zenbakia. 600 saspi saspi bat, bos, bat 600 saspi saspi bat, bos, bat Eta hemen daukagu beste... Beste... Bai. Komentatzearen galdetzen zenunaren inguruan, eta guzti yeah. ez bat zurekin, nik adibidez ez ez ditut hainbat pertsona, eta diagnostikoaren kontra egonda ere, ezagutzen ditutain hainbat pertsona, ba, beraien bizipena oso gogorra izan dela, bizitzan zehar, eta ba, batean diagnostiko bat jaso dute, ba, bendera gutxi ezagutu pertsona bat, ba, bipolarra, eta gaina medikazio bat eman diote, eta, eta inoz baino beto dago. Ni bi gauza kontra egon naiz beti, diagnostikoa eta medikazioaren kontra, baino kontra egoteak ez du funtzionatzen, funtzionatzen du ikusteak zer balio dizun zuri, eta esaten zenarekin guztiz bat, e, eh, nik ez ez sinisten gizonda emakumea daudenik, baino ni e, dut nire bizitzan pertsona asko, maskulinoan izendatu behartzianak transizio baten ondoren, eta maskulinoan izendatu dira, ze beharra hori izan, eta beraien burua ulertzea gizartean, eta horretarako ba, bakoitzak bere burua zaindu behar du, ez? Baina honetzat beste galdera litzateke, honetzat oh, interesgarrigoa dana, zedan ere apustu politikoa gutxinez, da nola ulertzen degun, o sea, batetik diagnostiko eta hartar, baina nola ulertzen garan gu ero bezala. Eta netzat hor egin beharra dagoena da, eromena berri zendatu nola bai. bai? Zergaitik ze, eromenari zaurgarritasun hori, horri eman bartzaio botoki toki bat. Normalean, lehen osaten duenean, eroa daun jendea arrakalaren parte da, emakumea, arka, berez, e, arrakalaren parte garen bezala, eta gu, normalean inorrek ez du ulertu nahi bere burua. Zuk esaten zenean, nahi diagnostikoa balio izan, izan leno baina erru prozesu hori, hain emakumezkoena, ez, eh? erru guzti hori hartzen zen duzure baita entabala, baina gilin bada, e, roi hori de, ni besteak baino gutxigo naiz, ni ez naiz gai izango, En, ni ez nahi ziristen, eta nik besterik liga baten nago, eredutik kanpo nago, ez? Ta nik esaten dudana da, kanpoan dagoen hori eredu bilakatu behar dela, bila. edo kanpoan dagoen hori eredua hitzak bilakatu behar dela. Bila. Zaurgarritasuna mina, tristura, guzti horiek, nik ustet horietan agentziatu behar degula, eta horiek politikoki eh, erabili. E, zuk, zuk gaur hemen autin bat egin dugu zure diagnostikoekin, eta abar eta bar, baina oso jende gutxik egiten du hori, ez? Horregatik nik uzet, asko beharrala e, honekin politika egiteko, eta aldi berean hori da ezinbestean egin beharrekoa. Zer bestela jarraituko dugu hitz egiten e, besteotaz, e, e, eroak daudenetaz, transak dienetaz, e, txiroak dienetaz, ordo nik konektatu beharra daukogula gure zaurgarritasun horrekin, eta hori jarri maiganean, eta ordun bakarrik, balortuko dugu, desberdintasun horiek gizartean dauden klase desberdintasun horiek eta klase dudanean, esan edet, emakume klase bezala, eh, eh, hainbat gauza ez, hoiekin apurtzea. Eta hori, izan barko luke, gure apustu politiko hain zuzen ere. Horren harira, sistema gaixo batean, eh, osasuntzu egotea, orduan, zure ustez, eh, ez ditzateke arrotasun eh, eh, motiba bat izan beharko? sistema gaixo batean, osasuntxu egotea, da gizarte gaixo hori zu sortzen aiziala. Klaro, hori da, e, zuk bortxatzaliak, lehen osaten zanez, e, zuk ez bani baitu ikusten, eta erasoa ikusten ez badezu, da zu bortxatzaien parte zealako. Eraso e, egiten duten horien parte zealako. Pra, nei, nei asko bueno, ba, lor, asko dunean, ni asko harritzen hau, bueno, hau badakit gorra da horrela zatea, baina asko harritzen hau jendeak esaten duenean, ni guztiz ondo nago, badago beste positibitateren inezokeri hori, ez? Non beti irri fartxu egin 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 korrela esan duelako, ez? Eta kontsumitu, eta, bueno, ez naiz eh, alako, gehiagoen de, denak de daki, ez? Baina, prinsipioz, oso ondo bani bazaude zure haurtzaroa, perfektu izan bani bazan, eta, orduan, segurazki ez gaitasun kritikorik eratu, familia <tusurra> ekiko, e, egu e, matxismoarekiko, arrazakeriarekiko, ze guzti familian barruan ematen dira, baita eraso seksualak ere. Orduzu, hain pozik izan balin bat zinen, eta ez batzuk besteo baino e, gogorragoak e, izan genituela, baino horik kenduta, ba, nik inozokeriak e, gaitasun kritikoaren kontra egiten duela, eta hori konplizitate bada. Orduan gauza bat da osasuntzu zarela pentsatzea eta hori lotuko zenuke olabait bait konsientzia falta batekin. Izan daiteke edo ez dakite, igual gehiagin laburtu dudan zuke esandakoa. dakoa. Galdera litzateke zer da osasuntzu izatea. Eh? Orke, leno esaten duena da niretzat e, momentu batean bizitzan, seguraski denak bazkegula bizitzari egokitzeko e, arazoak. Eta hoiek azalaraztea, hoien sintomak, dia egun eromen bezala ulertzen dianak. Eta gehienak egiten duguna horrekin, porque nik ustez, gu gaur osasun mentalaen inguruan hitz egiten dugunen uste beste mai batean hitz egiten nahi egi, porque gero daude diagnostikoen potoloak eta hori gogorragoa da eta horrere hitz egin genezake gehi ez, baino e, jende gehienak egiten duena da hori ukatu eta e, eta kajoi ilun batean izkutatu besteak jakinez ez ezaten. Eta beraien alako gauza bezala e, gorde beraien barruan, ez? Nik esaten dudana da politiko, ja, e, politikoa dena dala. Hori hartu mai gainean jarri, ez dut esaten denbora guztian joan bertanik toki guztietara horreta hitz egiten ze batek ere baloratu barra dauke bere esposizio maila, eh? Baino nolabait politikoki esan, ez? Niri ere bai gertatzen zait. Osea, gure gizartean ez dago adibidez maitasun romantikoarekin bizitzen dian gora berak, eromenari, oza, eromenaren oso antzekoak dira, eta hoiek guzti zonartuta daude. Hau da, e, sozializatuta, normalak dira, eta jendeak egiten ditu alako astakeriak, eta inorrek ez du ebaluatzen hori eromena denik. Zergaitik, ondo sozializatuta dagoelako hori. Hori, e, egin daiteken gauzaren barruan, sortzen, dago, baina honi gadibez, ulertzen balin badet, gaizki balin banago, os, e, depresio bat balin badauket, e, ba, ez dakit, ba, lagun batekin asarratu nahi zelako, jodezagun, hori ez da unerkoa. Oh? Baina nere senarren gatik e, banandu alimanaiz, orduan depresioa ez da e, endogenoa da, exogenoa, logikoa da. Eta ebikoetan, unaldi banandu naiz, balagun batekin ere, bai, edo besterako prozesu vitalen ondorio, ez? Baina batzuk legitimoak dia, zilegia dia eta besteratzen. Vai, seas carras a ver, Nagore, joder, os hondo. Vale, Veste Galdera Bataocago, le tengo también teléfonos en maquia. 600, Saspi, Saspi, Bad Bost, B. Berriro. 600, Saspi, Saspi, Bad Bost, B. Vale, galdera berri bat. Kaixo, lehenik eta behin mila asker horrelako dokumentalak egiteagatik. Bueno, esan dugu guk ez ditugula horrelako dokumentalak egiten, osea, nik eh, telefonarekin grabatzen dut eta asko jota. Eh, honen egileak dira Maier Irigoyen, Isabel Saez eta Iker Oiz. Beraz, e, eskerrik asko haiei mila mila asker benetan. Eh, bigarrenik, Dokumentala ikusi eta gero bururatu zaizkit gaixotasun mentaltzat hartzen diren emakumeen jokaera batzuk, adibidez, seksualitate librea izanez gero eta ninfomanoa, ninfomanoagoa zarela esaten dutenean, zuen aburuz nola eragiten du generoak diagnostikoetan bueno, ba, aipatu du golen da, emakume izatearenak influenzia handia dauka, daukala. Eta bigarren zatia, diagnostikoak genero errepresio edo kontrol erremintak bezala erabil daitezke? Bai, right, eh, Lehenengo, eske bestela lastu ingo zait, eta ezin dut right. ez egula dokumentala egin, ni ezin dut pasatu naiz, eskertu gabe. Ze, ni jo nahi zauekin aurkeztuen batzuetara, baina au, asean esan duan betzela, ni naiz hemen impostora bat, ez dake sindromenik impostora nahiz zenean, eta nik eskertu nahiko nieke egin duten dokumentala zen niretzat oso zuretzat osagarria izan zen, eta niretzat ere esan beharra dago prozesu guztian nola jokatu zuten gurekin izan zala garden-gardena, politxa eta txukuna, eta ez da hain noikoa. Normalean jendeak morbo, morbo gehiago bilatzen du, bestelako ikuspegi batzuk egiten ditu, eta hauek e, zaintzan oinarritu zuten prozesu guztia, Eta eta gero beste gauza bat oso ondo egin ere bai da, em, ez sortu alako arrakala bat eh, aditu eta eta gaixoen artean, ez? Nolabait gaixo batzuk eta adituak hitz egiten dutenak gaixoen inguruan, ez? Nei eh maiarrek dituz nik eh bueno, esanion eh, ez nuela Nere janaria janariarekin izan dako nire bizipenaren inguruan hitz egin nahi gehiago, ze hori askotan egin dut, eta uskura garri daukezute nahi zuten tokietan, nagoritu hori ez jartzuzu, eh? eta badaude, eta, be, eta bizipen batzuk izan ditut, non, ni esposatzean ere burua jartzea hor, ba, alako peaje ordainketa bat suposatu zuen e, ez? Eta, bueno, bestela ere, ez nuelako nahi nire bizitzaren errelatoa hori izatea. Ze hori ere oso interesgarria da, eh? ez gara eroak, eroak gaude, edo gaizki gaude, edo ezin egonak ditugu puntualki. Nik horre, eh, hor, badau, eh, jogi jalbo betitze egiten duen kontinumenen logikan, ez? ni ez naiz, nago, modu askotan. Egon nahiteke lesbiana, egon nahiteke seksuala, nago zo den infomenen nago modu desberdinetara. Eta haueko sondo ulertu zuten hori, eta eta e, hauek e, niri toki bat eman zidaten, ni pentsatu non lagun bati mesede bat egiten nahi niola, eta lagun hori aizean nahi mesedea egiten denetan, ez? Dokumental horretan parte hartzen dut zizialako. Hortaz, nik eskerrak eman nahi dizkiet. Eta gero bestea, esaten genduna, seksualitatearena eta ninfomaniarena, e, bueno, e, nik uste dokumentalean gainean esaten duen la princesa inkak e, aipatzen du, berari ninfomana eh, es, diagnostikoa egin diotela. Nik hori ez dara legala, eh? E, hori igual meretzi garran emarkadetik e, kartzen dugun zerbait da, e, baina bai, oza, eromenaren diagnostiko gehienak, eta lehen osaten nuen, eroitxearen logikan, eta DSM lau eta bostetan da horrela patologia bezala izendatzen dian, em, ba izen buru gehienak, errepresio tresnak dira. E, ni, ez daiz ni, guain, ez, o intelektualitateetan sartu nere gehiago, baina hau fuko e, azaltzen du oso oso argi. Dago momentu bat, non em, logika punitibo hiek kanpoti lehen leno egiten genitun gauzak. Eta gaizki egiten genitunen gauzak, jo, plaza publikoan e, hartzen gintuzten, eta benga, jotzen gintuzten besteak ikusteko. Eta horrela denak ikasten gendun bai gure gorputzean bai besteak ikasita, zarretzen egiten. Baina, urtik e, aurrera, gizarte modernoan, sortu zen beste prozesu bat, non guk, errepresio hori, eh, autoaplikatzen dugu, gure buruari gutzen propioak sortzen ditugu. Eta, eta eromenak horrela funtzionatzen du. Oda, inork ezit nehi esan behar, e, nik badakit ezin dudala egin. Nik badakit ezin dudala mastur kalean. egin ditzaket beste gauza asko, emanaldi aldi ezaiok edo musua, nere senarrari, nere mazteari, bueno, emakume beste bati ez. Nere bikotea transabalin bada igual ezin diote eman, orduan, e, seksualitatearen mugak zer dan posible eta zer ez dan, eta noiz bilakatzen nahi zen zerbait abiektoa hori gizartean dago ezarrita, orduan, emakume batek seksualitatea seksuali, duenean noski, gaizki dago, hori gaizki dago, hori da erakusten dizutena, baina hau denek dakizute, gizonezko batek hori baldin badu, primeran, Eta gainea, bueno, ze ez da guain urruti. ez da alda guain epaik eta horietan futbolari hoiekin eta oso zen pertsona horrek ulertzen dut, e, funtzionatzen dutela lako seksualitate makabro arraroarekin e, modu konstantean, baina emakumea da ez dago naburutik sano, tipo, bitipokin jute malin bada, eta ez, ulertzen dut bueno. Hmm. Bai, eh, e, aipatu duzu DSM bost, edo lau, edo iru, edo ez dakita, inbeste dao da igual jasei garrenean egon gara. E, gogoratzen naiz, e, irakurren ituenean, e, bertako testu batzuk, zioen, zegi jabete baino gehiago, hau egiten baduzu, ez dakit zer zara, Zei jabete baino gutxiago, hau egiten baduzu, zara hau. Ze demontre da hori ez da? Eta kontuan izan da baita, e, DSM bost horretan, transexualitatea egonda dagoela, homoseksualitatea egonda dagoela, eta kendu dituzte, noski, ez direlako gaixotasunak. Orduan, nola demontraukiko okiko dugu konfidantza horrelako liburu kaka batean, azkenean, e, e, baino gehiago, baina ze demontre da hori, ze indikadore mota da hori, bueno, o sea, surrealista da. Em, male, orduan, hitz egin dugu adaptazioari buruz, osasunari buruz, em, baukazu ba, zerbait esateko em, gure onerako gauzak egiten dituzten pertsona em, orientzat, adibidez. E, Usteut, goratzen dugu dokumentalean agertzen zela familiako pertsona bat, e, beti superkeskatuta, ez? E, komila tartean soroa zen beste pertsona e, horrengatik eta bere onerako, ba, e, bastakit, e, ambulantzia ditzen zuena, edo e, e medikoarekin harremanetan e, jartzen zena, edo, bueno, ez dakit nola saldu oso ondo. Hau ere, loditasunarekin asko gertatzen da, ez da, te lo digo, portu bien, portu bien, portu bien, azkenean, e, portu bien horren atzean, eta lagundu nahi horren atzean, e, atxean, e badakigu dagoela eh, paternalismoa, kondesendentzia, errespetu eh, falta, eh, infantilizazioa, e, eh, nola ikusten duzu zuko eh, elportu bien hori? E, eh, zer lan ea zelduko zenuke? Nik uste dut gizartean erdigunean eta eredun, eredu hartzien pertsona horiek e, eh, diala harintxikikoak e, eh, gizartearen za, eta da, infantilizatuta daude, eta zute eldutasun hori, da, pozkatzeko eskubida dute, baino beste aitortza hori benetan etzaie etzaie ematen. Orduan pertsona bat e, diagnostiko potologa duena, ba bueno, de hecho, su que si de su, o sea, no en pleno uso de tus facultades mentales, eh, e, kaitasun juridikoa ere, eh, kendu egiten zaizu. Hortaz, eh, nik uste jendeak e, logika horretan funtzionatzen dula eta baita ere kendu egiten dizula eskubide hori zure zure bizitzaren gainean erabakitzeko eta, bueno, eski baino, baino azaltzen dute dokumentalean ere, ez, inmobilizazioak, oza, e, uste to, oso, oso gorra dala, e, bueno, ba, azkenen besteak erabakitzea zure bizitzaren inguruan. Nik, egi esan gizuta, oso momentu e, eklektikoan nago, oza, uztartzen ditut hain bat gauza, ez, eta ulertzen dut batzutan, batzutan baliabide batzuk agian beharrezkoak direla, bai? baina kostatzen zait asko ulertzea e, ek, ingresoak izaten dituzte adibidez ez, e, eta agian momentun batzutan beraiek ere eskertzen dute ingreso hori. Orduan, esan izut, ingreso, ez duke esango guztiz kontra naguela ingresoi eta edo alako e, fiska, biz, per, per pertsonoien bizitzaren alako fiskalizazioi eta, Baina, bai ditzen zait, hori zalantzari gabe asko findu beharra dagoela. Hori da DSM lauena esaten zen bezala, ez? Osea, gizarteak, eh, esan esan oso, oso rudimentari bada, ez? Zer hilabete eta egun bat, ja ez, edo zer eta egun bat, <tosik> Zailkapenerako behar du zerbait zehatza. Dena ulertzeko eta gizartea zailkatzeko goza zehatza behar ditu eta prozedura zehatzak behar ditu. Eta denak ez dute balio mundu guztiaren zato. Horregatik esaten duna zeran da gaitasun kritiko hori garatu behar dauk egula. nik eta inbat, ezautzitu da inbat pertsona, ba, em, internatuta daudenak ba, denbora luzean, eta nik nik kosta egiten zaitasko ulertzean nola pertsona bat hobe obe egon daiteken bere osasun mentalerako ingresatuta denbora luzez kosta egiten zaitu lartzea. E, ordun uste jarrera kritiko bat izan behar dugula horrekiko eta aldi berean ba, ikusi ba, zertan pertsonak ere garatu zertan hori e, izan daiteke onuragarria. garria. Eta klaro, hor dauden beste inguruan dauden pertsona guztioiek amak, e, besteak eta abar, ba, medikoaren ahotsa eta diskurtsoa erabiliko dute, ba, zuri esateko zer behar dezun da zer egin behar dezun. Noski, eske diskurtsoa garatuta dago. Eta hor, oh. Baina bai da egiare bai, e, modu txarrean seguru ere, hor eroen zaintzaren ardura hartzen duten emakume hori ere, bueno, aitortza bat du, ez. Nola zaintza zarduran zen dien emakume guztiei, hori, porque badakigu, eskotan esaten dugu umeak eta zarrak, baina umeak, zarrak, beharra dutenak, beti emakumeak zaintzen dut. Uh mm -hmm. Bai, Bai, vale, telefono zenbakia berriz ere 600 zazpi zazpi bat 600 zazpi zazpi bat bost bat bidali zuen galdera, komentarioak, nahi duzuena. E, bueno, lehen hitz egin duzu mediku eiburuz, mediku tono horriburuz, eh, informazioaren erabilera, historiala, ez? E, askotan, zu eltzen zara era, eta medikoaren era eltzen zarenean, agertzen zaio zure medikuari badibidez, zure, zure diagnostiko psikiatrikoa, edo zuk izan dako eh, dena delako hori, E, orduan zu agian e, arazoaz otitis batekin edo batek daki zerekin, e, belauneko minarekin, eta batean zure medikuak badaki, zuk daukazula ez dakitzer, zuzarela ez zer, zuk bizi izan zula ez dakit zer, e, zede montre da hori, zertarako erabiltzen dute hori, hori aproposada, da, norbaiti onura ematen dio, edo e, zede da hori, zer dokazuzateko? Nik uste, ja, egia esango dizut eta alde batetik positibotza hartuko banu medikuak benetan em, formakuntza psikosozial bat izango balute, ez? Eta nolabait ulertuko balute gure gorputzaren prozesuak gure adimenarekin e, bat doa zela. Ordun, har dana bere irakurtzen jakingo balute eta horri horrek behar duen tratamendu erreakzio eta zaintza ematen jakingo balute, ulertuko nuke orduten informazio hori e, baliagarria izan daitekela. Hau da, nire osasunaren parte da, nere osasun mentala, eta medikoak hori jakitea baliagarria izan daiteke. Zein da arazoa, e, pertsona horrek, zure medikoak, seguruenik osasun mentalaren inguruan e, gutxi baino gutxiago dakila, oza, ezer baino gutxiago eta horriritzi piloa dituela. Orduan, zuk pertsona horria itortza bat ematen diozu, inbaten egizarteak ematen dio itortza bat, batean batean, eta gainea, incidencia maila handi bat du gorputzarekiko eta zure osasunarekiko orokorrean, ordun e, berak informazio hori ukita min asko egin al e, dizu zalantzari gabe. E, eta hori da arazoa dena. Arazoa daena da oraindik e, ez egula ulertu gorputza eta adimenaren artean ez dagola esberdintasunik. Asko esaten dizute, ez? Hori psikosomatikoa da, nik ez egit ditzau zerraitik erabiltzen da, noen Hori psikosomatikoa da, edo, bau, tripako minua daukezu, hori urduritasuna da. Ja, bai, klaro, ez urduritasuna nire bizitzaren parte da. Eta, klaro, urduritasunak eragiten ditu nire, nire gorputzeko prozesuak. Hori ados gaude, guain. E, edo, ematen diazu konponbide holistiko bat, edo gutxinez saiatzen ja e, zuk dakizunein, Eremu honetan, lantzen hau aldezun errespetu handienarekin, ez? baina zuk hau galdetu dizut eta zu badakizu itsaso zu medikoa joten zianen zer da egiten dizuten lehenengo gauza. <laughs> pixatu. <laughs> pixatu, galdetu ea ondo jaten dudan, ea kolesterola daukadan, nire azkenengo analisiak begiratu, bai, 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 bai. E, lodifobia maravilloso hau. Beti. Beti, baina eztarako. Amaitza katarrokin jun, beti, beti. Eta nire bai, joeten balima naiz, ba hor ateratzen zaie eta lehenengo gauza egiten diate, pixatu. Ere bai. Choka. <laughs> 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 eh, <laughs> eta asko <esa nahi> <laughs> eta, eta ni txarto, denak txarto. <laughs> esan nahi dudana da, ne, ba, guain, nola agentzia maila potolo bat daukegun eta politizatu egin ditugu bizipen hauek, ba, parre egin dezakegu, baina berdintzait lesbiana baldin banaiz eta e, ginekologoran gana jute baldin banaiz entzun ditut beste hain beste, ez? Osa, horiek, duten arazoa da, pertsona horiei aitortza gehiagi esleitzen zaiela eta diskurtso kritikoa garatu ez badezu, beste inbat ere mutan, ba, arriskutxe izan daitekela, ze gu azken finean perilegiatu batzu geha, baina bado de, hainbat emakume e, bollera, modianak e, gana, eta agian, ba, gure maila sozioekonomiko kulturala ez dutenak, eta jango dituztena zapua, ez? Edo, edo berdin dio, edo anoreksikak jungo dianak ingresatuko dituztenak eta jarriko dietenak entxufe bat horrela elikadurarekin eta zutelako hausnarketa handiagorik egingo. Eta, pentsa, ez nahi honek gai honetan sartuko, baina anorexiarekin, e, ni gaztean intzenean, nola gizartean zegoen gorputz ere dua, asko zere argalagoa zen, anorexia pilo bat zeuden. Eta gaur gutxiago daude, badaude, baina gutxiago daude. Ordun nola aldezu desberdin du gizartearen em, eh, imposaketa hori eh, prozesu mental horretatik. Osea, da, oso nabarmena da batea doa zela. Hau da, gure osasun mentala gizartearen inposaketa baten ondorio bat dela. Bai, zuk esan duzu horrein barregiten egiten dugula, nik barregiten egiten dut hemen. Baina, egia da, medikoaren eranoan bakoitzean, beldurrarekin noala, sufritzen dudala pila, zein nik antzietate handia daukat, eta e, gauza berriai beldur handia diet, beldurra. Orduan, ni medikoaren eranoan bakoitzean, nik saietzen naiz ez joaten. Osea, jendea joan da dila, nahi badu, baina egia da nizagatzen aizela e, alik eta gutxien joaten, eta noan bakoitzen nik badakit e, sufrituko dudala, ala, e, gaizk sentituko naizela, e, ez naizela ondo tratatua sentituko, eta gogoratzen naiz lagun batek esan zidanean, berak e, e, badauka diagnostiko bat, eta... E, bueno, berak izan hospitalizazioak, sok sokekin lotu dute, en fin, e, utzi dute e, gela batean e, bakarrik isolatuta ez dakitzen bat egun, bere onerako eta bera sendatzeko, noski bera, e, pues, bueno, oiukatzen, aserre, normal. E, zula zaitu arte, zaitu guaterako, ja, bueno, nola zaituko naiz, lotu ban ba hauzu, jarri ban hauzu e, logela batean ni bakarrik, ezin ban naiz emendik atera, ez bauka komunikatzeko e, gaitasunik nire familiako inorekin, bueno, en fin, Total, eta lagun honek esan zidan, eh, psikiatraen enera joan zen azkenengo egunean, eh, menos mal que me ha tocado una buena. Orduan, nik oste dute hori daukagula denbora guztian barnea, nik ere medikuekin gauza bera daukat, ginekologarekin gauza bera, orduan, beti, por favor, que me una buena. Eta adibidez, em, eh, aurdun geratzearekin, ez da? E, em, aldiaren medikalizazioarekin, eh, eh, ba, ez dakit, bueno, ume bat ekartzera mundura azkenean, izan daiteke, edo eh, kriston trauma gigante bat, edo segun nor daukasun eh, zurekin lanean egun horretan, pues maravilla errez bat. Orduan, em, ez dakit, inguruan lan handia egin dela dirudi, azkenengo bost urteetan, nire lagunek esaten didate, amak direnak, e, eh, uste duzu, eh, psikiatren artean ere egon dela hobekuntza eh, obekuntza bat, formazio gehiago, eh, generazio berriekin, e, eh, eromenaren eh, trataera ezberdin bat egongo dela, nire lagunak esan zidan, ez era joven, Menos mal que me ha tocado una buena. O sea, eh, era mujer, era joven. O sea, un o Reclotura, ¿divides? Eh, y esa, eh, está kit, bueno, nuke, eh, guztio, ba, aquí, bueno, Penchatuna, iconú qué, sobre y tuvo un discurso justo, Horrera Coyagua, que es eh, también, que es, ahí va de Eremwetán, estaba acá rico, o sea, su mental, claro, eh, eh, a baño. Se está a su mental en discurso, lo viste en ese mismo tip. O sea, ustedes, en un documental final. onian bueno, ni feminista bezala agertzen aitz eh, dokumentalean eta hori da nire nire bizilekoa. uste, ba feminismoak dituen hainbat diskurtxo permeatu dutela gizartean eta eragin dutela. Bakarri feminismoa beste batzuk eta pentsatu nahi dut ba orain dela 100 urtetik ona e, garapen bezala ulertu dezakegun zerbait gertatu dala hainbat ere mutan baita ere osasun mentalaren eremuan. Hala ere pentsatzen dut kobazu diun bat izaten jarraitzen duela eta are gehiago gaur egun dugun gizartea begiratuta, ze uste gure, gure bizimoduak desertasun mental asko ze gehiago sortzen dituela. E, bueno, ez gania, ez da oso, oso teorikoa esan behar dudana, ez bizipen bat, uste denak, denak nabaritu dugu, segurazki, konfinamendu prozesu honen ondoren eta teknologiaren erabilpen honen ondoren, gure konzentrazio eh, gaitasuna nola murriztu den, eh, hainbat bizipen teknologiaren erabilerarekin e, eh, dutenak. dutena, ez? hainbat adikzio sare sozialetara, eh, badaude hor, bueno, oso ondo izendatuta, ez? Eh, gustatzeko ze beharra, ez? sare sozialetan, el, el sindrome del like, e, eh, del tweet, eta, Orduan, guzti horiek nik uste gure gizartean, eh, patologia, maila baxuko patologia gerota gehiago daudela, bueno, patologia, nik, ez patologitza tartzen, eh? baina desorosatazun mentaloiek gero gerota gehiago daudela eta bestelakoak ere bai, orduan, e, normalagoa da terapiara jutea, uste hori irabazi degula, gutxinez, normalagoa da, osasun mentalari toki bat ematea normalagoa da, eta jendeak ja, ba, nire amaren garaian hori etzala posible. Osea, nire amaren terapia jutea da, eroa zinean, eta gaur egun hori posible. Ez hori uste gizarteak aurrera pauso gutxoiek eman ditula. Baina beti ere ulertuz e, diun hori bezala, eta gero asko desberdinduz duz e, patologia, oza, diagnostiko patologiko potoloak dituztenak besteetatik. Zipena desbarriña dako. Desbarriña da, depresio bat izatea momentu zehatz batean, edo diagnostiko bat epe luzekoa, ba, e, Eta hau ez esaten okerrago da ni nik. Eh, bueno, esaten ez, ni ah, ikasi non, eh, zauriak ekin junginenean eh, dokumentala orkestea, ikasi non ezin degula banalizatu honekin. Oda, eh, osasun mental Egoera larri bat duten egingatik borrokatu behar dugula denak, eta hori egiteko inbatean izendatu behar dauzkegula gure zaurgarri txasunak, baina ez dela gauza berdina, ingresoak izatea, diagnostiko potoloak izatea, medikalizazioak izatea, eta guzti hori izartaratzeko eta naturalizatzeko lana egin behar dugula denak. Ez bakarrik guri dago kikunaren ingurua. Zutu eh? mm -hmm. e, dut det itxaso, e, zuritan erik pixatzen balin magaituzte, bipolar diagnostikoa duen pertsona bat medikura juten denean, ba ez dula ez hau ez izan, porque esaten duen guztia ez, ez du egitzat hartuko. Bai, <satik> bai, bai. Aipatu duzu konfinamendua. E, eh, egin dugu, e, eh, hor ni dugulako emendik kanpo eta, bueno, nik eh, terapia egiten dudan lekuan eh, badauskat beste bilagun terapia egiten baita, E, Gai, aipatu duan beste e, lagun hori, e, diagnostikoa duena baita, e, ze kasualitatea konfinamenduan guztia, guztiak sentitu garela lasai, eroso, ondo. E, nire kasuan, e, nik e, ikusi nuen bapatean, gizarteak, jendarteak sentitzen duela nik egunero, egunero sentitzen dudana. Osea, e, beldurra, antzietatea, agobioa, ez jakintasuna. E, nik bapatean, e, somatu nuen, ez ja normala nintzela, baizik eta eremu horretan erabat funtzionala nintzela, zenik beldurrarekin funtzionatzen badakit. Anzitatearekin eguneroka otasuna aurrera eramaten badakit. E, ez mugitzen badakit. Orduan, nik ikusten dituen nire e, inguruko pertsona mm, normatiboak edo araudunak eta pentsatzen nuen. Horain <laughs> hasi zarete bizitzen, nire egunerokotasuna azkenengo geta masei urteetan. Eta kuriositate handia... E, ematen dit ikusteak nire inguruko beste terapia da doa zen pertsonak edo e, soramen diagnostiko bat daukaten pertsonek ere horrelako zerbait sentitu dutela eta e, kalean jenderik ezegoenean edo e, etxean sartuta geudenean lasaiago egon garela eta eta ba, kalera irten berginenean berriro uff, sufritu dugula nola bait. Hor, horrekin ez dute zan nahi, e, e, hau e, zerbait mm, ona denik, edo, edo baizik eta, bueno, ba, kuriosoa dela, segun eta egoera zein den, nortzuk garen araudunak eta nortzuk ez garen araudunak. Ez konfinamenduan, e, bueno, ansietatea daukagunok e, senditu sentitu dugu, etxean geratzea, Pues es la charra, ¿es? Azkenean, eh, bueno, eh, txuk nola bizizan duzu hau, Nik uste, bueno, pixkaztuk esaten dezu nahi gaina entzun ditu bat ikertzaile edo aditu. E, batzuk esaten zutena, ba, osasun mental, ahulagoa duten pertsonak haien eroso sentituko zirela konfinamenduan, baina gero hortik ateratzean e, bueno, zailtasun gehiago da. Nik uste, ba, askotan, bizitzari aurre egitea, e, zailago egiten mani mazaizu, ba, gian bizitzari aurre egin gabe, eroso gozaudela, gizartearekin hain ondo harremantzen ez bazara, ba, hobeza zaude horrekin harremandu gabe. Baina eske, ordu narazoa agian ez dago bakarrik zuregan, baizik eta gizartean, e, non ez dago aukerarik beste, beste batzuentzat beste formato batzuentzat, ez? Baino gainak nei gehien interesatzen zaidan azuka aipatzen zenutenatik da badagoela eromen normatibo bat eta eromen ez normatibo bat. Eh, eh orain konfinamendu garaian tok eh, asko dago eta hipokondria oso potoloak garatzen ari dira, no eta normaltzat hartzen dira. Eh, ezakit, eh atea jo rizatea izatea hiru aldiz, orain Sheldon atatzen zaiz Sheldonek emandu alako nortasunare eromenari, non bueno, horrek ere mese gutxi egin du, baina bueno. Eh hiru aldiz jotzea da, daukezula tok bat baino maskarillarekin da gauza guztiokin Eta ez maskarilean erabilera badakit, eta dena baino, badaude tok prozesu batzuk eta bizipen batzuk bildurrak, eta gainean kontuz, oso errespetagarriak. Eh? Nik ulertzen dut badaude batzuk eta gero gainera jendearen bildurrak errespetagarriak direla. Baino, errespetagarriak dira oiek beste batzuk bezala, ulertuz pertsona horien bildurrak direla. Ze beste batzuk beste bildur batzuk ditugu, orduan nik uste hori dara esberdintasuna. Eh, hau da romantismoarekin esaten den gauza berdina, leno, ez? Eh? Zu maite mintzen zea gaur irrati entzun dut tipa batek egin ditula ez dakit despetxo hori ere nahiko irakurketan patriarkala, eh, baina despetxogatik e, tipa baten kontra egin ditula hainbat eraso ta ez dakit ze, bere burua, bueno, holako notizia arraro bat, ez? Delituak eginez eta eta esaten on eta ulertzen da por despetxo. Eh, beste hau izango balitz beste kontekstu batean, bueno, patologia bat, de pum, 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 eta atxiloketa bat, onegatik, eta, oza, sea, horregatik nik nahiko argi dauke, et, segunda zein den arazoa, ez? Eh? Hmm. Ba, okagu beste galdera bat, telefono zenbakia, 600 saspi saspi bat bost bat 600 saspi, saspi bat bost, bat bidali zuen galderak, zuen komentarioak, nahi du zuena. E, Arratxaldeon, zer pentsatzen duzue amatasuna eta dibertsitate mentalari buruz? amatasuna ez da emakumeen patua, baina zergatik emakume dibertsoei ama izateko gogoak kentzen dizkiete, diagnostikorik ez daukazuenean, kontrakoa egiten denean, placer bat da zuek entzutea. Jo, eskerrik asko benetan, azkenean ez dugu ikusten nor dagoen bestaldean, orduan mila esker. E, ni hasiko naiz, eta gero duzu e, zure ikuspuntua. Begira, ba, nik kontatuko dut e, nire esperientzia pertsonala, e, beldurra ematen ditago kontatzeak egia esan, eh? eta, bueno, nik orain pentsatut pentsatu ama izan nahi dudala, eta zerbait oso berria da niretzat, ezudak, ezudako inoiz sentitu ama izan nahi nuela, inoiz ere ez nire bizitza osoan, baina konfinamenduaren ostean konturatu naiz, e, bueno, e, egin nahi dudala oso kuriosoa da, ze nik hasiera batean pentsatzen nuen, e, bueno, noiz baita maizan nahi ba nuen, e, adopzioaren, e, bueno, gai hori beti neukan buruan, azkenean nik beti pentsatu izan dudalako, eta badakita hori ditzi pertsonala dela, eta ez dela egia, baina... E, bereko ja izango nintzela e, mundu naskagarri honetara pertsona berri bat e, ekartzeagatik. Osea, nik horrela ikusten dut eta hori sentitu egiten dut, lotza emango lidake eta horregatik, bueno, ba, munduan pertsonak badaude, hartu hitza pertsona hoiek eta lagundu, gurasorik ez badaukate, ezta? Eh, claro. Ni Ez naiz pertsona, nola esango nuke, e, nik adopzio prozesu batean ez daukat aukerarik. Nire izakeraren gatik, edo oso antzes leona naiz, eta egia da, ba naizela, bestela nola demontra helduko nintzen niona, ez? Nola da katxaginen liburua, nola heldu naiz nionaino, ba, antzesle oso oso ona izaten. E, baina, klaro, antzesle ona izatea, horrelako test batean, oso luzea den prozesu batean, ez dut uste posible ikusiko nukeenik. Orduan, oso kuriosoa den zerbait pentsatu nuen, eta banalizatu gabe e, e amatasuna. E, eh, joan ginekologoaren era orain dela azte bete, zurekin hitz egin nuen, eta esan nion, e, eh, eh, una zita para inseminación kondonante. Bale. Bale, izan zen erantzuna. Esan nuen, bueno, e, eh, datorren urtetik aurrera. Osa, orain ez, baina etorriko naiz berri, eman godea volantea, ez ziaten ezer galdetu, ez ziaten inolako testik egin inolako e, e, nire, ez dakit, bizitza osoko historiala inorkestekin esan zian, bale, bolante bat emango zidan esan zian, kruzesera joango nintzela, bertan egingo zizkidatela froga batzuk, fizikoak ez psikologikoak, ez ekonomikoak ez e, sozialak, ez familiarrak ez eser, fizikoak eta hortik aurrera, ba posible banuen, ba inseminazio bat egingo zizkidatela, zin orduan zer uste dudan, ba flipantea dela Osea, aurdun egoteko gaitasun aukitzea, baina adopziorako gaitasunik ez aukitzea, pertsona bera izan da, iruditzen zait, e, surrealista eta geratzen naiz pati difusa. Osea, e, niretzat oso zaila da ulertzea eta da asalpenik ez daukalako, osea, da oso egoera surrealista. E, bueno, E, gainera, entzun daukat, e, Bartzeronan badau dela kasu batzuk adibidez, e, bueno, ez da soramenaren inguruan, baina bai da adibidez lan seksualean eta atzerritarra den pertsona baten historio bat, eta nola e, autoritatek, ustakit, komila asko behar ditute hitz egiteko, baina autoritatek e, umeak kendu e, zizkioten edo, edo, edo lako zerbait, e, orduan, uff, Gizarteak zergatik aukeratzen du nori izan daitekeen ama eta norrez. Zeren arabera au, ema, egiten ditu aukera hoiek. Zergatik nik daukat gaitasuna ama biologikoa izateko, baina ez ume bat adoptatzeko. Se de montre da hau, o sea, nire iritzia da dena dera parafernalia bat eta eta antzesten gaudela guztiak eta badaudela paripe batzuk eta paripe batzuk betetze dituzu beste batzuk ez eta bueno, niretzat eh pues esta, ez o sea, ni ez naiz zure moduan teorika, orduan ni bakarrik kontatu dezaket nire bizipena eta iruditzen zait fantotsada bat. zer dauka esateko nagore? Bizipena interesgarria da, eh. Es, eh, horri gehituko nioke transa izango bazina, e, eh, ba, orduan no okerroz izukete gutziko, nare gehiago. Transa izango bazina, e, eh, legalki eh, nana aldatu alitzateko bain prozesu aldatu egin nahiada, da, eh? baina lehen eh, test dela bida realde ditzen zanarekin edo, behar zan e, eh, esterendizazio praktiko bat, de facto, ez, e, eh, urteko hormonazio prozesua, eh, izen aldatu alizateko. Horrela ziurtatzen zutena zan, zu ezin, ezin nula erdituko. Zergaitik, zezure gorputzari ez Ordu nemen daukeguna da, ba, bere garaien ere, e, eh, mediko arrazistak garatu zuten e, eugenizia, eugenizia prozesu bat. hainbat gorputzek ez dute erditu behar, ze beraien informazio genetikoa, ez da edatu behar. Eta badakit oso potoloa dirudila horrela, baino horrela da. Hau da, e, eh, Zaurzki entzun dezutezuek sindrome da de ondoen pertsonak, bueno, duten pertsona, seksualki oso, oso aktiboak diala eta normalean eragozpen asko jartzen zaizkie, ba, beraien artean seksu harremanak ez izateko, ze bestela orduan gelditzen dira eta barretan. E, ze, ez, ez, ez ondo iruditzen. E, badago araututan nork izan behar dituen umeak eta nork ez dituen izan behar. Eta jarraizuet izuet et, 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 transen adibida, baina berdin zait. Eroen adibidean, ze leheno esaten genuen bezala, adintxikikoa iria eta segurazki erabakia ez dute ondo hartu, edo bestelako anistasun, o sea, neurodibertsitatea duten hainbat pertsonentzat e, ba, edatzea, gehiago izatea, gaina ulertu zuen genetiko kio ez. dakigu, kontzeptua bera e, kontrakoa da. Ze nik ezagutzen ditut hainbat trans e, aurdu aurrun gehiago dienak, badaude ospetsu badago, baina gero trans asko gelditzen dira aurrun. Eta, eta izkutuan asko, eta prozesua ba, medikuntzari etzai bat ere gustatzen e, prozesu guzti hori, ez? Eta horregatik, horregatik hormonazioa esegitzen da. Baina, eske itxasok esate kontatzen zuena, eske oso interesgarria da, ze ez da, normalkuntzaren bidean, e, gerturatzen zarenean, normatibitatearen bidetik, e, ate guztiak zabaltzen zaizkizu eta eredu guzti horietara e, iritsi altzara, ez? E, nik loken lagun bat transazana eta nahi zituna bularrak kendu. Eta horretarako diru asko behar da edo, bueno, prozesua oso komplikatu da. Orduan juntzan mutil bezala, esan zuen zala gizon bat e, titi handiak zituna, eta hori iten balin gizon batek balin badauke, ez ezakien nola izan komplejo de mastitis, o ezakien, ez, asmatu dituz barkatu ez da izena hau izan. Baina nolako gauza bat, kendu egiten dizkiote. Gizon bat jute balin bat titi asko azkarako kentzen dizkitzute. E, osasun gintzatik e, modu naturalean. Hor horrela juntzan, operatu zuten, da operatzen ari zin arte zuten jakin, benetan e, transa zala. Eta hor Bueno, hori dia bestelako trikimailuak e, eh, normaltasunaren kontra konspiratzeko, ez? Baino argi dagoena da, ba esaten ari zatena, emakume dibertsoak edo dibertsoak orokorrean ez diela edatu behar eta aukera gutxiago dituztela, eskubide gutxiago dituztela. Oso interesgarria da, kuriosoa da, eh, justo nik eh, aurretik aipatu dudan lagun hau, eh, ke suerte me ha tocado una maja, ez, eh, psikiatra denera joan zenean, bera ama da, bi zeme bi dauzka, eta ni lan egiteko gain naizen moduan, eta gai horretan ni erabat funtzionala naiz nire lanean, osea baina erabat euneko eun, E, e, baina adibidez leku berri ba, batera joateko asko sufritzen dut eta egiten dut, baina egia da uf, takikarria gauzka dala, izerritzen dut dala, e, e, beldurra gauzka dala, ba ni funtzionala naizen moduan nire lanean, nire laguna, hau ba, adibidez erabat funtzionala da amadenean. Beste gai batzuetan, ez da, baina justo amatasunean erabat funtzionala da. Egia da baita... Em, Propagandari gabe, baina krianza natural deitzen den gai honekin, e, azkenean, zure ama izateko era izan daitekela edo zein, zuk aukeratzen duzuna. Orduan, e, bururatzen zaizun edo gai, egin dezakezu eta horrela eraman dezakezu, eta, bueno, orain arte ama izateko era bakarra zegoenez, ba, noski, orain, e, e, era hoiek anitzak direnean, e, jende gehiago sartuko da amatasun kontzeptu horretan, ezta? E, beste galdera bat daukagu, Zuen telefono zenbakia... A ver, a ver, a ver, Barkatu, be, Internet, a ah, Jesus. Vale. Eh, telefono zenbakia 600 saspi saspi bat boss, bat bi. 600 saspi, saspi bat boss, bat bi. Eta galdera berri bat. Eh, Arratxaldeon, Nagore eta Maria, hitz egin duzue oni buruz pixka bat. Baina nola ikusten duzue eromena eta diagnostikoek LGTBI plus kolektiboaren pertsonei eragiten dietela? Mila esker. Nik, no, zu. Ez, nortitze egiten du. Ba, e, zuk, Bezidez. Eta gero nik egeituko gaut zerbait. Bai, a ber, em, eh, nola, baleno desemetaz hitz egiten gen du, nez? Nik uste gai honi eutxi diogula pixka bat, osea, em, eh, asuntua da, ero mena ulertzen bali dugu, ez egokitze hori bezala, eta, bueno, denengo, kontutan izan da, desemetan eh, lesbianismoa edo... E, eh, eh, gehi izatea orokorrean, ez? Me marikoia izatea. Eskenei, ni beti marikoia eta boiera kontzeptuak erabiltzen ditut zenetzat kontzeptu politikoak dira, eh? Eh, mm -hmm. e, sexualitatea gau, gauzatzetik aparte, ba bueno, gehi homonikritikeren e, eh, politikarekin zer ikusi Baina bueno, edo nola. Eh, hoiek DSM DSMetan bazuela jasota, ez? Patologia bezala. Ordun, eh beti egonda a prioriko patologizazio hori eh, nolabait, dibertsitate daniztasun seksualarekiko, eta nik uste, e, gainea, badaudelako diskurtsoak oso esentzialistak, eta horrekin ere, ba, arriskua, arrisku ba, hori dago, ez? Don, ulertzen den zerbait, jaiotzaz dugun zerbait izan daitekena, eta, eta ordu, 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 genetikoa izango balitz zela, oza, esentzialista parte da, eta ordun bagero hasten dira hori konpondu nahi dutenak. Nien ez da hemen ulertzen gure seksualitatea, eraikuntza bat den edo ez, niretzat zalantzaren gabe, gure desira, e, baino ez bakarri seksualekiko, hainbat gauzekiko desira gustatzen zaiguna, ona iruditzen zaiguna eta txarra iruditzen zaiguna, e, da, okay, gizarte guztiaren, e, gizarte guztien artean moldatu egin dugu eta gu moldatu egin gara e, horretara, ez, zalantzari gabe. Orduan, niretzat bai dana arriskutsua da, esentzializatzea e, orientazio seksuala deitzen dioten hori, edo green seksual hori, desira seksual hori, esentzializatzea ze bi arrazoien gatik, bat e, biologizatze prozesu bat edo oso determinista da, egin batean, ez, alde batetik, eta horrek ekarri dezakena da hori konpontzeko, ze konpondu behar da, ez, ez da behar dana, konpontzeko besterako irten bidea Orduan, e, desbiado, de, da desbiado, eta kontzeptu hori oso oso gardena da, esan nahi duena da, arauaren barruan sartzen ez dana, eta hortaz, arrakala, hortaz zeroa, hortaz deserosoa, eta zanantzari gabe, harreman oso estua. E, eta transexualitatearen kasuan, orain dik, e, oso prozesu patologizatzaile gogorrekin, hau da, transgeienak, psikiatraren gana e, jumearra daukete, eta, bueno, ba, nik uste dut, baina, ala ere, Orokortuko nuke, denuzaten esaten nuarekin emakume, e, eh, anistasun, txiro, razializatu, eh, gizen, hau da, eh, arabetik kanpo dauden guzti horiek, eh, osasun mentalarekin harreman ba, komplexua izango dute. Nola baita estigmatizatzeko tresna bat ere bada, ez? Eh? Gogoratzen naiz, eh, nik izan ditut hiru terapeuta. Orain hirugarrenean nago eta oso postik, eta mi esker, osea nire terapeuta, eh, eskerrak eh, feminista dela eta eta loia dela baita eta, en fin, bueno, osea, mi esker. E, eta joan nintzen lehenengo egunean, klaro, azkenean zuk e, pertsona hori tanteatzen duzu nola bai lehenengo eta orduan, e, ni joan nintzenean bertara nire bikotea emakume bat zen. eta, claro, hori e, esaten duzunean, berak zu begiratzen zaitu, zu bera begiratzen duzu, ikusteko era berak ze aurpegi jartzen duen eta berak zu zer esaten duzun horren inguruan. Orduan, biak ginenes oso antzes leonak, ba, inork ez zuen egin, eta orduan berak eretu ziren, zuretzat hori arazo bat da, eta ni ez, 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 hau bat eretzat, ez? Edo, loitasunari busitza egiterakoan, bla, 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 loitasuna, pum, pum, poker, poker, zuretzat hori arazo bat da, ez, ez da, arazo bat niretzat, vale. Orduan, gauza bat da gizarteak arazo moduan ikusten duen zerbait, baina zuretzat ez denean e, e, arazoat edo edo ez duenean zuretzat ezer e, garrantzitsurik suposatzen e, arrisku mailan edo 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 egunerokotasuna ostopatzen e, dizun einean. ba ez da arazo bat, ez baina egia da ni terapiara joan naizen bakoitzean eh e, bueno, ba hori tanteo hori egin behar duzula zure terapeutarekin, nola, nolabait ikusteko era zer esaten duen, ez? Dena den e, familian bai gertatzen da askotan, eh ez boiera ja se le pasará, será una fase badakizu gauza hoe orduan, bueno, bazkenean, em, ze gaizki dagoen eta bakatean bihurtu da boiera, gauza hoiek ere gertatzen dira, eh? Orduan, bueno, ba, en fin. E, vale, kontatzen digute e, e Gaztelera ze e, irakurri nahi orduan, bueno, garrantzitsua da e, gogorara zuei martxoaren bian, 2008 bateko martxoaren bian, osea, falta ira bate batzuk, e, etxanobe, etxanobe palazioan edo, sorginenean, egongo da itzaldi bat, eta ditzen da, lokura, apoio mutuo y feminismos, alianzas transformadoras a partir de nuestra vulnerabilidad compartida. Eta bertan nor egongo da, egongo da Marta Plaza, aktivista Soroa, e, eta berak hitz egiten du bere esperientziari buruz psikiatrizaziotik. Bertan egongo da baita Ana Karralero, e, bera da irizaina, irakaslea eta aktivista, eta berak hitz egingo du e, akompainamendu baten e, aldetik, akompainamendu profesionaletik, eta e, Andrea Momoitiok, e, Pikara Magazineko koordinatzaileak, e, bueno, dinamizatuko du. Orduan, interesa badaukazue, martxoaren bian, 2008 batean, egon prest, idatzi zuen agendetan, eta, bueno, ba, asigara aspiretan, sortziak eta hogei dira, momentu honetan, bueno, ez dira eta hogei, baina gutxi gora bera. E, nik bai egin nahi dizun azkenengo galdera bat, nagore, eta nik dauzkate bi sentimendu ezberdin, ez? ez? Askotan ikusten ditut pertsona kaletik e, poltza batekin, bueno, bi poltsa, bat da e, me vuelves lorka, vale? Me vuelves lorka, bai? Eta beste bat da lokas del koño. Orduan, niri poltsa hoiek gustatzen zaizkit. Osa, nik erosi nahiko nituzke. Baina ez ditut erosten, bazuke aipatu duzun e, trivializazio, eromenaren trivializazio horrengatik. E, nolabait, egia da, loka elkoin horrekin ni asko identifikatzen aizela nolabait, baina... Pff, ez, ez dakit nola saldu. E, lokofobia bat ere badagoenez, eta azkenean, em, Bueno, ba, sortzen dugunez azkenean egoera barregarri bat izango balitz bezala, ez, eromena, eh, nola ikusten duzu zukori? Zugu haukazu horrelako poltsa bat, erosi behar dugu horrelako poltsarik edo edo zer? Haukete horrelako poltsarik, porque nik esango nuke, lehengoa igual dala zarakoa edo horrelako... Ez, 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 edo... dira zarakoa, ez, ez dira. Zatzu ah, pues, baino, lehengoa ez da ere, bueno, ez eh? da Eo nola, nik ez da arazo handirik horrekin, eh? Hau da, eh, feminismoarekin bezala, pop kulturara edo mainstreamera, ez? E, e, toki generalista gotara, e, iristen denean ikuste eta ala ere, ala ere erabili behar da. Osa, nire helburua da normalean radikaltasun gehiago izatea eta radikaltasuna esan ez zela erroko diskurtso diskurtsoari gehiago eustea eta nolabaiteko baiteko irautza dultzatzea gehiago, ez? O, baite, edukiak gehiago barneratzea errotik, ez? Eta ulertzea zein bairo mena ez da la, ba oain roi hori ez. Hori ez da eh, aspergerizatea. Ez da aspergerizatea, orduan aigia egiten nolabait eh, idealizazio eh, xik bat, ez, eh, zerbaitetaz. Hori adibiz, arriskutsua iruditzen zait. Baino, printzipioz hori da, eh, hainbat hitz izendatzea nolabait egiten du mapan jartzea puta izendatzea, e, beltza izendatzea, eroa izendatzea, eta loka del koño, ba, irutzen zait, e, gainean alabait e, aldarrikapen logikan funtzionatu dezakela. Orduan, ez da nik nahiko nuke noberena, baino nik uste dut, e, ba, feminismoarekin bezala, ez? Gaur egun feminismoaren garaia da, eta diskurtso asko niretzat daien bai, nila egiak izan daitezke, edo askotan, e, feminismoaren izenean esaten dien nahin bat gauzakin, ni ez dator bat. Baino ondo iruditzen zait, e, eh, ziudadanoseko emakume batek esaten momentu baten bea ere feminista dala. Esaten, bueno, ba, obe, esatea bea feminista dala, esatea baino ni feminismo ni machismo. Pero, es, olako gauzak, e, eh, ez detuzte horrako e, eh, poltsa baten amatea, eh, militantzia politiko ditenik. Uste poltsa bat. Poltsa bat. Baina beste, beltsoa beltza tokitzea baina hoi, ba, bueno, ba, hoi xo. ba, nik uste dut, bueno, e, eh, ez dakit, baukazu bau zerbait esateko, bukatzeko edo gindaren bat? E, benetan, eskerrik asko, ze galderak eritxidea eta eskerrak e. mandu jendeari, ze arrotza da, formatua, eta eskertzen dizue, bueno, nik eskertzen dizue pio bat horregon izana, eta oi, onbitea berriro ere, eta eskerrik asko zuri beti itxaso, aina txegina beti zurekin eh, parte hartzea. Bueno, hain da atsegina eta azkarra nagore, Jesus, ze ondo, hitz egiten duzun, gozada bat da zurekin hitz egitea gai hauei buruz. Teoriaren inguruan ere azkenean, e, kontzeptu berriak e, jartza dituzulako mai gainean, eta nik hitz egin ezaket nire esperientzia pertsonalari buruz, hori da nik ezagutzen dudana, baina zu jartzen diezu izena, nik sentitzen dituan gauzei buruz, orduan, mi esker zuri, beti. <hazum> Bueno. <laughs> ba, bueno, honekin e, bukatuko dugu. E, mila esker benetan e, bestaldean egoteagatik, mila mila esker. E, gazteizeko, a ber, ondo zaten dudan, eh? gazteizeko udaleko berdintasun zerbitzuari mila esker, eta bereziki berdintasuneko idazkaritza teknikoari, e, jabetza feministarako eskolari mila mila esker, baina e, bai nagore bai nirekin harremanetan jartzeagatik. eskerrik asko albari egindako, ui alba, alba da nire lagun, nire lagun bat barkatu, Andreari, e, Andreak antolatu duelako hau eta gurekin jarri delako harremanetan. Eta, bueno, ba, e, vale, barkatu, eh? eske, galderak ditugu hemen, baina, bueno, e, Eskerrik asko eta eskerrik asko zauriak sortu duten pertsonei baita eta bueno, niretzat osagarria eta sendagarria e, izan den dokumental bat e, izan delako. Nagore zerbait dukatzeko? Gracias. Vale, ba mila esker.